Egia da gure esparru hontan, euskal kantagintza edo esaten diogun esparru hontan garrantzi izugarria izan zuela 60 eta 70 hamarkadako mugimenduarek, ez Amairuk eta sorkuntzarek. Eta gero 80an egia da etorri zela halako hausketa bat, rock mugimendu gogorrarekin eta ukatu nahi zen lengua, egin nahi zen ukapena. Eta gu hasi ginenean, hoxe, ni 80 hamarkadan amaieran hasi nintzen, baina gehiago naiz nahi baduzue 80 hamarkadako kantari bat. Lehenengo diskoa 81an argitaratu nuen. Eta guri denak balio zigun. Guk berdin-berdin inkorporatzen genuen, Cicatriz, edo berdin-berdin inkorporatzen genuen Latinoamerikako kantua, edo ez Amairutik zetorrena, ez? Denak balio zigun egiteko berria, ez? Eta orain hiri entzunaz, hori nik ere nire baitan antzematen dut, ez? Egia da hor, entzuko dituzue gauza desberdinak, 12 kantu berri dira, 12 historio, 12 joera, Xabier Amurizaren generazioko, Xabier Amuriza bezalako bersolari baten generazioko jartzunak, Uxue Alberdirenak, bersolaritza gaztearenak, denetik ez, Aire Aizpak entzungo dituzue, Noka taldeko Andrea Bidart entzungo duzue, Kaliforniako bere euskerarekin, ez da, kolaboratzailea Josu Zabala, ertzainak taldekoa, entzungo duzue, diskontan, Benito Lortxundik, errazitadu txiki bat egiten du, alaxe ez, nik bidean topatu ditudan, eta lagun ditudan, eta niretzat garrantzitsuak diren oihartzunak, ez?